Gracias, señora presidenta. Buenas tardes, señores y señoras parlamentarias. Feminismoarekin gauza asko ikasi ditut, baina funtsezko na uste dut izan dela betaurreko moreak jasten ikastea. Betaurreko morea jantzi mundua beste erabatera ikusteko. Eta horretarako oso ariketa erresa eta eraginkorra dago, eta da normaltzat edo dugun egoera bat hartu eta alderantziz ipini, gizona dagoen lekuan emakumea edo aldrebez, ba, parekidetasuna dagoen ikusteko. Emaitza normalean demoledorea izaten da. Hizkuntzaz dugun pertsepzioaz eta gure kasuan euskara gaztelera, gaztelera euskara daukagun ikuskerarekin ere uste dut ariketa bera egin daitekela, berdintasuna dagoen ala ez ikusteko eta bide batez ba, elebitasunaren betaurrekoak jasteko. Beraz gaur, gonbitea luzatzen dizuet, denoi talde popularrak eta Ciudadanosek aurkeztu duten proposamena, elebitasunaren betaurrekoekin ikusteko ariketa oso erresa da, euskara jartzen duen lekuan, gaztelania ipini. Eta adibidea erakutsiko dizuet, ya azteko, ya izenburutik, rectificación de la excesiva exigencia del castellano para el acceso al empleo público. Cambio de rumbo en la exigencia desproporcionada del castellano en relación con otros méritos. Obligar a todo aspirante a un empleo público al dominio del castellano como requisito indispensable para optar al puesto es injusto no solo con los opositores, sino también con muchos ciudadanos. Con el objeto de que el conocimiento del castellano no se convierta en un elemento determinante en el momento de acceder a un puesto, es necesario revisar la exigencia del castellano y la excesiva valoración que se le otorga al castellano en relación con otros méritos. Hasta aquí zer iritziko diozuen, hasta aquí belarrira ondo eman dizuen, egoki, larregi, barregarri, hasta aquí zer deritzozuen. Baina gogoratu egin behar da, euskara, gaztelania bezain hizkuntza ofiziala dela, orain dela 40 urtetik ona. 40 urte maila berean legearen aurrean behintzat, ze gero errealitatea ba, beste badela jakin badakigulako. 40 urte ofizialtasunetik eta oraindik ere, Garrido andrea, eztabaida hau ekarri gura izan duzue plenora. Hori bai, hizkuntza ez dela modu partidistan erabili behar diozue hasteko eta, bueno, en fin. Euskal Administrazioak ez du gaur egun bizitzen agirikaren egoera latzagorik bizi izan sekula ere ez bere historia osoan. Osasun sistema kolapsatzeko zorian dago, irakasleak zoratzeko moduan, lanbiden galdetu zelan dauden. Eta zuen lehen ardura legegintzaldi honetan, azken 80 urtetako krisirik larrienean zuen lehen ardura da euskara larregi ezikitzen dela administrazio publikoan. Baina benetan, hori da zuen ardura handiena, zuen hauteslegoaren ardurarik handiena. Oposaketetan euskara eskakizun larregizkoaz arduratuta zaudete eta ez ostera hemen oposaketak egiteko egin diteken ala ez Madrilek erabakitzea eta ez guk hemen. Enplegu publikoaren arazorik handiena euskara dela, uste duzue. Gauza bat argitu dezagun lehenengo eta behin. Enplegu publikorako sarbidea ez da eskubidea, zuk esan duzu bezala Garrido andrea. Lanpostu publikoa eskuratuko du horretarako prestakuntzarik onena duenak. Eta prestakuntza diodanean beren osotasunean diot. Hizkuntzen ezagutza barne. Ez etorri orain betiko zer nahiago dudan mediko ona ala mediko euskalduna. Nik esaterako euskaraz badaki, baina egun duena dute hartuko Osakidetzan mediku, ba, medikuntzarik ikasi ez dudalako. Baina nik badaukat Osakidetzan arreta euskaraz jasotzeko eskubidea. Euskara gaztelania bezain ofiziala delako, hori bai da eskubide bat eta ez enplegua eskuratzearena. Uste dut Ramón y Cajalek esaten zuela mediko baten tresnarik onena aulki bat dela. Ba, diagnostikorik onenak entzunda, paziente entzunda egiten direlako. Zean entzun paziente bat, ulertzen ez den hizkuntza batean. Eta zuok diskriminatuta sentitzen zarete benetan. Administrazio publiko osoan inoiz aurkitu duzu ez zuok gazteleraz atenditzeko gai ez den funtzionarioren bat. Inoiz aurkitu duzu horrelakorik baute dago administrazio osoan gazteleraz ez dakien baten bat. Badaude egon diasporako kideak hemen lan egiteko eskubidea eukingo luketenak, baina ingelesez eta euskaraz baino ez dakitenak. Hoe posible lukete euskal administrazioan lan egitea gaztelaniaz jakin barik, naiz eta beste hizkuntza euskara jakin, iparraldekoek frantsesez eta euskeraz jakin da euskal administrazioan lan egin ahal izango lukete. Diskriminatuta sentitzen zarete, benetan.
Diskriminazioa da pertsona bat, pertsona nagusi bat medikoarengana joateko urduri egotea, ez delako gai izango medikoa ulertzeko, gaztelaniaz ondo azaltzeko zer daukan. Diskriminazioa da euskeraz ez dakien pediatra batek galdetzea guraso batzuei euren sei urteko umea ia bete-betea ote den ez dakielako gaztelaniaz hitz egiten. Diskriminazioa da guztiz zaurgarri, vulnerable zaudenean, aurrean daukasun funtzionarioak ondo moldatzen ezaren hizkuntzan hitz egiten derrigortzen zaituenean, berak hizkuntza bakarra dakielako. Diskriminazioa da urteetako alegin handiaren ostean euskaraz ikasi, euskaraz egiten lan egiteko gai izan eta merito bat baino ez izatea. Diskriminazioa da ezin euskaraz jaio eta ez da hil ere ez. Euskaraz jakitea ezin da meritoa izan. Derrigorra izan behar da administrazio publikoan lanpostu bat eskuratzeko. Eztabaida ez delako hemen langile publikoak zer jakintza behar duen, baizik eta zelan zerbitzatuko duen hobeto herritarrak. Langilea egokitu behar da herritarrari eta ez alderantziz. Langileak ofizialak diren hizkuntza bietan eman behar du zerbitzu publikoa. Eta ez gara esaten ari gaur egun lanean, administrazioan lanean ari direnek euskaraz ez jakitearen leure lanpostua galduko dutenik. Esaten ari garena da, eskaintza berrietan euskaraz jakitea eskatu behar dela. Mesedez, utzi bakean euskara. Ez erabili zuen arteko PP, Vox, Ciudadanosen arteko borrokarako norden espainolagoa erakusteko. Euskal Herria Bildu behar bada ez da egokinado, ez da nor espainolidadeari buruzko lezioak emateko, baina zu benetako espainolak izango bazinate, euskara maite eta zainduk egingo zenukete. Zuok Espainiatzat duzuen lurralde honetako hizkuntza ere badelako euskara. Zabaldu zuen munduaren ikuskera, bidaiatu, berriztu, modernizatu zaitezte. Ez etorri ona eztabaida zar eta antzuekin. Begiratu gure ingurura, Europako herri aurreratuenetara, Iturgaitz jaunak ezagutuko duenik baino beto, Bruselako kasua han urteak egin ditu eta. Brusela hiri elebiduna da ofizialki, Flandriera eta frantsesa dira hizkuntza ofizial biak, eta administrazio publiko osoa elebiduna da. Eta langile publiko izateko hizkuntza biak jakin behar dira derrigorrez. Inor ez da horrekin asaldatzen, naiz eta Flandieraz egiten dutenak populazioaren 20% baino izan ez. Baina zuok ez duzue legea bete nahi. Estatutua eta euskararen legea urratzeko proposatu diguzue legearen defendatzaile sutsuak zaretonok. Proposatzen duzuenak ez dauka badakizue zuok inongo ibilbiderik, eta uste dut ondo dakizuela hori zuok ere. Gaurko bozketaren emaitzek erakutsiko duten argazkian argi ikusiko dugu, zema zareten, eta gero eta gutxiago zaretela ere bai. Herri hau zuen aurretik doa eta herri honek zuen gainetik egin du aspaldi. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek oso argi daukate, denok oso argi daukagu zerbitzu publikorik onenak nahi ditugula, eta uste duzu ere nahi hori izango duzuela. Eta horretarako administrazioaren aurrean denok berdinak izan behar dugu. Kalitatezko zerbitzu bera jasotzeko eskubidea daukagulako denok. Euskal hiztunak izan, zein izan ez. Baina administrazioan lanpostu bat izatea ostera, berriro diot, ez da eskubide bat. Lanpostu hori eskuratuko du horretarako prestakuntzarik onena duenak. Eta kito. Herritarra da hemen lehentasuna. Herritarrak aukeratuko du ze hizkuntzatan nahi duen. Bere eskubidea da hori eta ondo dakizuen bezala eskubideak ez dira negoziatzen.